Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Oraingo honetan, elikagai ekologiko edo naturalei buruz hitz egingo dugu eta horretarako Ibon Gurrutxaga dugu gurekin, gure ohiko medikua, eta berak kontatuko digu pixka bat gehiago ongi edo gaizki ari garen honetan, ez? Ze batzutan, ez? Kaixo, Ibon, ari gara produktu hori naturalei buruz eta hori gehitu behar dugula gure dietan, ez? Jaten dugunan. Baina nola dakigu produktu bat naturala edo ekologikoa den, edo... Bueno, hori jakiteko ziurtagiriak izate dituzte, ez? Etiketetan, Europar Batasuneko ziurtagiriak, Euskadiko edo Nafarroako, Euskal Herriko ziurtagiriak izate dituzte, eta horren bitartez identifika dezakegu. Eta baita, gure herriko edo gure hiriko merkatuan erosten baldin badugu, edo ekoizle txikiren bati erosten baldin badugu, horri baita segurtasun maila edo ekologikoa den jakin dezakegu, ez? Eta bertakoa baldin bada, hau da hori, nire herriko produktu txiki batek egindakoa baldin bada, horrek ekologikoa dela esan nahi du edo? Ez du zertan ekologikoa izan behar, baina ezagutzen baldin badugu ekoizle hori galdetu aldiogu eta jakin dezakigu ez prozesu guzti horretan tomatea adibidez erosi arte, ze produktu erabili diren, pestizidak erabili diren, eta bar. Eta nola dakigu produktu batetan kimiko gehigarriak daudela? Produktu hori erostean adibidez, atzekaldean ez, ingredienten lista horretan, begiratzea eundamar, berreunda zazpi, ez dakit. Guzti horiek kimikoak dira, gehigarriak dira, produktua ezkaltetzeko edo hori, orokorrean, orduan horiek ekidin beharko genituzke. Kontserbanteak, koloranteak, guzti horiek, ez. Eta gero, nola jan dezakegu era naturalago batean, ez? Esaten dute, 5 elikagai baino gutxiago dituzten platerrak edo, ez? Hori, gomendatzen dena da, hori, etxean egin ahalko zenukeen plater bat jatea, kanpoan edo supermerkatuan prestatutako janariak, horiek erostea, ez? 5 ingrediente edo gutxiago dituztenak, hori. Adibidez, bizkotxo bat edo tarta bat egite duzunean, gehitzen diozu azukrea, gurina, hori, jogurra, ez? Hori erosi beharko zenuke baita supermerkatuan. Ez dut esaten bizkotxo bat erosi beharko zenukenik, Ze azukra dauka, eta baina hori, ideia bat izategatik. Eta gero baita ere beti diote, saiatu behar garela etxean sukaldatzen, ez? Baina, batzutan ere kontuan hartu behar dugu produktu horiek, ez, etxean erabili behar ditugun produktu horiek ere osasungarriak izatea, ez? Hori. Azken finean, etxean sukaldatzen baldin badugu, badakigu zer botatzen ari diogun gure platerrei, ze kantitatea, zenbat gatza, zenbat azukrea, ez, eta askotan kanpoaldean edo restaurante edo batean, taberna batean jate baldin badugu, ez dakigu zerrekin egin dituzten platerroiek, ez? Eta gero, lehen aipatu dugun ekologiko ziurtagiri hori, batzutan edo entzuna izan dut, ez dela batzutan guztiz fidagarria, ze igual ondoan edo eragina dute beste landa eremu batzuen parean daudelako eta landa eremu horietan kimikoak erabiltzen direnez pasatzen dira ekologikora, hori ala da edo? Ez dakit, ezin ditu erantzun ez dakit, ez? Baina bai, ziurtagiri horiek jasotzeko, organismo desberdinak eta bar, oso zurrunak edo oso zorrotzak dira ziurtagiri horiek emateko, baina ezin dizuk esan. Beraz, gomendioa bai dela, ahal dugunean, natural eta ekologikoki... Bai, eta kilometro zeroko, ez? Modan dagoen hori, azken finean, gure merkatuetan erosi, gure ekoizlei erosi, baita, CO2 urrats hori jeisteko edo. Ez bakarrik gure osasunerako, baizik eta baitaren naturalen osasunerako, gero guregan eragiten duena, ez? Hori, bai. Eta diru azken finean, gure ingurunean gelditzeko, ez? Eta ez dakit, industria
oso aldi batean beste herrialde batean adibidez. Bale, mila esker, horrela geratuko gara, atal honekin, primeran, eta, orain ja gozea sartzen ari zaiz, baina itxaron barko dugu, ez? Etxera ailegatzera hori da. Bai, mila esker. Ariketa eta elikadura haurrentzat eta nerabentzat osasun prebentiboan. Haurren eta neraben garapena oso fase garrantzitsua da bizitzan eta ariketa fisikoa eta elikadura osasungarria funtsezkoak dira osasuna mantentzeko eta gaixotasun kronikoa prebenitzeko. Ona nola laguntzen duten. Haurren ariketa eta elikadura. Hazkunde eta garapena, haurrek elikadura orekatu bat behar dute, proteinak, karbohidratoak, gantzo osasungarriak eta vitaminak barne hartzen dituena, haien gorputza eta garunaren garapen optimoa lortzeko. Ariketa fisikoa, jolasean, korrika egitean eta bertzelako ariketa motetan haurrek bereziki esteak eta muskuluak indartzen dituzte. Ariketa fisikoa berezko gaitasuna garatzen laguntzen du eta sistema kardiobaskularra indartzen. Obesitate saihestea, jarduera fisiko eta elikadura osasungarria haurretan obesitatearen arriskoa murrizten dute, baina flora osasungarria eta digestia ona lortzen ere. Neraben ariketa eta elikadura. Garapen fisikoa. Nerabek behar handiko nutrienteak dituzte, hala nola kaltzioa hezurrak sendotzeko, burdina anemia prebenitzeko eta proteina muskuluak indartzeko. Nerabek elikagai orekatuak behar dituzte haien garapen fisiko eta hormonalak laguntzeko. Ariketa fisikoa adibidez kirolak eta ibilaldiak neraben artean kardiobaskularreko gaixotasuna prebenitzen laguntzen du eta mental osasuna hobetzen, estresa eta antsietatea murriztuz. Gainera, funtzio fisiko orokorra hobetu egiten du eta energiaren kontsumoa orekatzen. Estilo osasungarria. Elikadura orekatuak eta ariketa fisikoak neraben autoestimoaren eta ongizatearen funtsezko osagaia dira, batez ere, bizitza osasungarri eta aktibo bat mantentzen laguntzen dutelako. Gaixotasunen prebentzioa, obesitatea, diabetesa eta gaixotasun kardiobaskularrak nerabetan prebenitzeko elikadura orekatuak eta ariketa fisikoak oso garrantzitsuak dira. Adimen mentala eta emozionalak. Ariketa fisikoak neraben adimen eta emozioen osasuna hobetzen du, autoestima eta autoestimu positiboa orekatuz. Oraikoan, dieta orekatuak pisua kontrolatzen laguntzeko duen garrantzia hitz egingo dut, eta nola egin dezakegun hau modu osasuntsu eta iraunkor batean. Nola laguntzen du dieta orekatuak pisua modu osasuntsuan kontrolatzen? Dieta orekatua elikagai talde guztiak modu proportzionalean hartzean datza, karbohidratoak, proteinak eta gantzo osasuntsuak, vitaminak eta mineralak eta zuntza modu orekatu batean hartzeak. Guzti hauek gorputzari beharrezko energia eta mantenugai guztiak ematen dizkio. Baina gehiegikeriarik gabe eta pisua pilatu gabe. Gainera, elikagai fresko eta naturalez osatuta dagoenez, digestioa eta metabolismoa ongi funtzionatzen laguntzen du. Zein dira pisua kontrolatzeko dieta orekatu baten ezaugarri nagusienak? Alde batetik, janari fresko eta naturala lehentztea, hala nola fruta, barazki, lekaleak eta zereal integralak, proteina kalitatezko iturriak jatea, arrain urdina, haragia, arrautzak eta lekaleak, gantzo osasuntsuak lortzea, oliba olioa, aguakatea eta frutu lehorrak bezala, azukre eta janari prozesatu gutxiago kontsumitzea, eta batez ere proportzioa kontrolatzea eta janaria lasai eta kontzienteki jatea. Zer aholku emango nizkieke pisua galtzeko edo mantentzeko modua bilatzen duten pertsonei? Alde batetik, elikadura ohiturak aldatzea. Ez da aldizkako dieta zorrotzak egin, baizik eta iraunkor mantenduko den elikagai aldaketa bat egitea. Kirola egitea, gorputza indartzeko eta kaloria gehiago erretzeko,
ur asko edan eta hidratatzea importantea da. Eta batez ere, gure gorputzaren beharrak eta sensazioak entzutea, gozea eta ase betetzea nabaritzea. Laburbilduz erran, dieta orekatu eta ohitura osasuntsuak direla pisua modu seguruan eta iraunkorrean kontrolatzeko giltzarriak, eta ez dago mirari dietarik, baina oinarrizkoa da pazientzia eta jarraikortasuna. Bulgariar eskuata edo sentadilla bulgaroa egingo dugu. Ondo egiteko garrantzitsua da, lehenengo lurretik hastea. Jarriko dugu belauna lurrean edo akoltxatu baten gainean, eta jarriko dugu enpeinea akoltxatuaren gainean ere. Gero, karga, hasierako ariketetan beti jarriko dugu erdialdean, goblet posturan. Eta gero, belauna egongo da orkatilen baino pizka bat aurreratuagoa. Ez da justu hemen egongo, baizik eta pizka bat aurreratuagoa belauna. Hemendik ja, orain gora eta behera kontrolatuta, ukitu arte eta gora berriz. Hanka bakarreko eskuatetarako transizio bikaina da horrela egitea lehenengo. Beti daukazulako estabilitatea lantzeko, beste atzeko apoioa eta lagundu egiten du horrek. Gero, karga nun jartzen dugun arabera, leku batuetan inzidituko dugu edo besteetan. Alboko kontrako aldean jartzen badugu, lan egingo dugu kore edo gluteoko estabilitatean. Ze eroriten gara alde honetara eta orduan estabilizatu egin behar dugu beste ipurmasaiarekin eta gure nukleoarekin. Aldiz, leku berean jartzen badugu, landuko dugu gehiago, indarra, jarriko dugu enfasira gehiago hankaren indarrean. Eta ja, azten bagara karga igotzen, nukleoko oraindik exigentzia gehiago eskatuko diogu nukleoari. Hemen, edo ja, buruz gainean, gainera zaten dugu sorbaldaren estabilitatea ere. Orain arnasketa diafragmatikoa egingo dugu eta badakigu ja non dagoen gure diafragma, hemen erdian dagoela, saietzetan, goitik pulmoiak eta bihotza eta behean aparato digestiboa. Orduan, arnasketa diafragmatikoa egiteko jakin behar dugu beherantz egiten duela diafragma eta saietzak irekitzen duela. Orduan, hemengo arnasketa kenduko dugu. Orduan, berriz ere, buruz gora jarriko gara, lepoa luzatu, hanken erretrobersioa edo aldaken erretrobersioa eta eskuak sabelean jarriko dugu. Nabarituko dugu arnasterakoan agian beste lekuan sartzen dela haizea. Orduan, lehen da bizikoa egingo duguna nabaritu non sartzen den gure haizea. Ikus dezazue lehen da biziko arnasketan goian sartu dela. Orduan, aldatuko dugu arnasketa eta sabelean sartuko dugu. Hori da, gure eskuak igotzea saiatuko gara. Ikusten duzue, nola orain bakarrik sabela igo da. Baina orain bigarren denboran saiatuko gara sabela eta izterrak pixka bat irekitzea. Orduan, ikusten duzue nola beti sudurretik hartzen dudala arnasa eta ahotik suabe botatzen dula. Horrela, erlaxazioa hobetzea probesten dugu. Orduan, beste bi alditan.
errepikatu dezakezue 2, 3, 4 edo 5 aldiz gehienez. Gero deskantsoa hartu eta berriz ere egin. Baina 5 aldiz gehienez. Bale, zer da resilientzia ere? Igual orain jaitsi da pizka bat hitz honen erabilera, baina orain 10 urte asko erabiltzen zen. Resilientzia fisikatik etorritako kontzeptu bat da, eta da, erabiltzen dute malgu baten adibidea, ez? Malgu mailu bat irekitzen da asko, eta gero berriro bere egoera normalera edo antzekora itzultzen da. Zer esan nahi du honek? Bueno, pertsonek ere bai, bizitzen izan ditugula oso egoera txarrak, bizitzan, batzuk okerragoak eta bestea batzuek lausagoak direnak, baina, eragina handia izaten dutena gure bizitzan, baina gero, gaitasuna daukagula ere bai gure bizitzaren jekin jarraitzeko eta nahiko modu positiboan inkluso, ez? Resilientzia hitz egiten dugunean ez dugu esan nahi alde batera utzi behar dugula izan dituen eragin negatiboak edo gertatu izan zaigun hori, baizik hori behin bukatuta, esatea, eta hontaz nik zer ikasi dut, zer garatu dut niregan, ze gauza inkluso positiboak atera izan alditut hontaz, ez? Gai hau atera da gainera, komentatu dugulako hemen daukadan kartel baten obra bat, antzerki obra bat da, oinarria da paziente bat, omen nirekin egon zena, sexu indarkeria jaso izan zuena txikia zenean, eta nola orain heldua dela, prozesu baten ondoren nola lortu duen antzerki obra bat egitea, bera antzeslea delako, eta nola lortu duen transmititzea, sentitu izan zuen min guzti hori, nola lortu duen transmititzea, egin duen prozesu guzti hori, eta nola lortu duen adieraztea eta publikoak bizi izatea ez, orain ze ongi sentitzen den ez gertatu izan zitzaiolako, baizik hori superatu duelako eta gainera gizarteari azaltzen aldiolako bai bizipena eta bai prozesua. Hori izango litzateke resilientzia, ez? Ez dago harro gertatu zaionagatik, baina badaki hortaz zerbait polita egitea eta gizartearentzat erabilgarria izan daitekena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.